Topalekua da Goie Nagusi. Elkar ezagutzekoa, elkarrekin hitz egitekoa, partekatzekoa, erlazionatzekoa. Goie Nagusirentzat, kulturalki aberastea, gizartean integratuta mantentzea eta kalitatezko zahartze prozesu osasuntsua izatea dira zutabeak. 2011 ezkero dihardugu Debagoiendarrendako lanean. Formakuntza saioak, ikastaroak, tailerrak, bisita gidatuak, ekitaldi artistikoak, txangoak, hitzaldiak eta mendi irteerak egiten. Ordutik hona, 100 izan dira ezagutzak zabaldu eta parte hartzea sustatzeko egindako ekintzak. Ia 300 bazkide gara, 55 urtetik gorako Debagoiendar guztiendako irekia den elkartean, eta bazkidetza da onuradun egiteko bidea. Orain arte egin dugu, eta datozen urteetan ere halaxe egiten jarraituko dugu. Bizitzako etapa bakoitza gozatzeko, ikasten segitzeko, eta une bereziak partekatzeko beste aukera bat delako. Adina ez delako muga, esperientzia berrien hasiera bat baizik.